Agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Samsung 5G hau adibidez, hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Maiatzaren 28ko udal hauteskundeek utzitako emaitzen bigarren zatia ikusi zen larunbatean Hego Euskal Herriko 528 udaletan horiek osatu eta alkateak aukeratzeko bilkuretan azken 3 asteetako negoziazio eta zurrumurruen ostean akordioen kartakaoz gora jarri zituzten alderdiek eta agerian utzi zuten jokoaren egungo egoera. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan PP sartu da jokoan, popularrek oso esangura txikia izan dute azken urteetan Hego Euskal Herriko tokiko mapan, baina joan den maiatzeko hauteskundeen ondoren PPren botoek EAJari eman diote aginte makila Durangon, Kuartangon, Bernedon eta Zigoitian eta PSEri Gasteizen 5 udalerrietan Euskal Herria bildu zen lehen indarra eta guztietan PPren botoak beharrezkoak ziren indar subiranistak agindu ez. Zezan Nafarroako eta Iruñeko argazkiek dezente dute 2019kotik Nafarroako gobernuaren negoziazioak zabalik daude oraindik ere eta duela 4 urte bezala hiriburuko alderdi aurrerakoiek ez zuten gehiengorik artikulatu UPNek agindu ez. Dezan 2019ko ekainean Euskal Herria Bilduri jarri zion betoa aplikatu dio berriro PSNek, nahiz eta sozialistek Euskal Herria Bilduren babesa baliatu duten Bianan alkatetza lortzeko. Oraingoan ere UPN izan da egoera horri etekin handiena atera dion alderdia. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea, gaurkoan udal osaketak izpide. Datuei errepatuta Euskal Herria Bildu da hasi berri den legealdian aginte makila gehien dituen indarran, guztira 156 modu honetan hauteskundetan EAJak izandako atzeraldian nabaritu da alkatetzetan ere, 92 izango dituzte jeltzaleek 2019an baino 18 gutxiago. Behin udalak eta Nafarroako parlamentua osatuta Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan batzar nagusiak eratzea izango da hurrengo pausoa. Lehena Arabakoa izango da. Horretarako beharrezkoa den batzarkide kopurua akreditatu baita da eta gaur egin dute eratze saioa. Ramiro González egungo aldun nagusi eta EAJko hautagaiak jarraituko du karguan. Bizkaian berriz ekainaren 22an ostegunarekin osatuko dira batzar nagusiak eta Ana Otadui jeltzaleak jarraituko du bertan presidente izaten. Lurralde horretan mahaiburua gehiengo osoz aukeratzen da, lehen bozketan inork lortu ezean, bozketa errepikatuko da boto gehien lortu dituzten 2 hautagaietako bat hautatzeko eta boto gehien jasotzen dituen pertsona hautatuko dute presidente. Gipuzkoaren kasuan oraindik ez dago datarik hurrengo legegintzaldia abiatzeko, maiatzaren 28ko hauteskundetan hautatutako batzarkideek oraindik ez baitute akreditazioa jaso. Bitartean EAJak eta PSek koalizio gobernua osatzeko negoziazioak azkartu dituzten. Bi alderdiek proposamen bat egin diete gainerako taldeei eta batzar nagusietako presidentetza Euskal Herria Bildurin eskaini diote indar bozkatuena baita. Planteamendu horren arabera talde guztiek izango lukete ordezkaritza mailan handienetik txikienera. Ordea larunbateko saioekin bueltan, EAJaren eta PSren arteko aliantza tradizionalak ezin izan du aurreko agintaldian adina udalerritan eskuratu alkatetza, aipatu legez, jeltzaleek eta sozialistek PPren babesa behar izan baitute zenbait aginte makila haien esku geratzeko hasteko Gasteizkoa. Nafarroan Euskal Herria Bilduren gorakada nabaritu da, Iruñak UPNren esku jarraituko duen arren, koalizio abertzaleak lortu du zinegotzi gehien hegoaldean eta gorakada horrek zenbait udalerri handitako aginte makilak eman dizkie Euskal Herria Bilduri adi.
Argazki orokorra horrela lurraldez lurralde Iruña ez da uharte bat izan, PSNek aginte makilaren jabea erabakitzeko giltza izan duenetan eskuinerantz biratu du. Gesi-Barren, Barañainen eta Lizarran kasu tutera gehituz gero udalerri handienak eskuratu ditu. Aldiz sozialisten giltzarik izan ez denetan UPNren alternatiba diren udalak osatzea posible dela ikusi ahal izan da. Halaber, maiatzaren 28an utzitako mapa konplexuari interpretazio politikoa egitea okitu zitzaien larunbatean udaltaldei. Hala, argazki orokorrak beste behin argi utzi du Nafarroa lurralde konplexua dela eta bere gizartearen pluraltasunak iparraldetik hegoaldera ñabardura askoko agertokia marrazten duela. Leire Martinez. Iruñeko udalean, PSNek eman dio alkatetza eskuin muturreko Kristina Ibarrolari, bere botoak zurian emanez. Izan ere, 3. bideari ezezko biribila eman zion EH Bilduko militantziak udal osaketa aintzinetik egindako batzarrean. Aho batez, onartu zuen Joseba Siron alkate gai moduan aurkeztea eta hartara bertz hautagairik ez babestea. Beraz, Koldo Martinez ere ordezko aulkira joan da. Iruñeko udalean, UPN beraz, irabazle. Tuteran, Herriberako hiriburuan, UPN alderdiko Alejandro Tokero alkate berriz ere. Lizarran, UPNeko Marta Ruiz de Aldak lortu du aginte makila. Barañainen, UPNeko Maria Lekunberri irabazle. Gesi-Barren, UPNeko Xurine Peñas alkate. Tafaia izan da, Nafar herri handietan EH Bilduk irabazi duen alkatetza bakarra. Nafarroko udal eraketak ere bi txikeriak ekarri ditu berekin. Adibidez, Garesen EH Bildu heldu da garaile UPNeko bi lagunen botoari esker. Orain dimititu beharko dute, por cierto. Etxarri Aranatzen UPNren zinegotzi bakarrak erridikuloa egin zuen kargua zinegiterako orduan bere zakutik Espainiari kurrina ateratzerakoan. EH Bilduko 11 zinegotzien aintzinean. San Adrianen, Peperen eta Voxen bi zinegotzien sostengua izan du UPNek. Eskuinaren erreinua heldu da 4 urterako Nafarroako udal aunitzetan. Euskal Herria Bildu izan zen garaile maiatzeko hauteskundetan, botoetan zein eserlekuetan, baina Rozio Bitero zerrendaburuari bidea itxi dute jeltzaleek eta Alderdi Popularrekoek eta hautagai sozialistari eman diote aginte makila. Hala, Maider Etxebarriak egidatuko du Gasteizko udala hurrengo 4 urteetan, Gorka Hurtaran jeltzalari lekukoa hartuta. Kolore guztietako itunek kolore guztietako alkatetzak utzi dituzte Arabako herrietan. Guardian PPk irabazi zituen bozak, baina EAJko Raúl García aukeratu dute alkate. Euskal Herria Bilduren botoek lagunduta. Bastian berriz, PPko Daniel Garziak eskuratu du aginte makila. EAJak hautagairik ez aurkeztera behartu ditu herriko 3 zinegotziak Euskal Herria Bilduren babesik ez izateko. Hori dela eta 3 zinegotziek EAJ uztea erabaki dute eta ezinegona eta nazka sentitzen dutela adierazi. Maider Etxebarria Gasteizko alkatea izendatu dute. Gasteizen aginduko duen lehenengo emakumea da hain zuzen ere. Guztira 18 boto lortu zituen, EAJaren eta PPren botoak. Izan ere, PP alderdiaren sostengua ezinbestekoa izan zen gehiengoa lortzeko. EH Bilduk berriz 9 boto lortu zituen, Elkarrekin Podemosek euren 2 botoak eskaini zizkion. Gauzak horrela PSEek eta EAJak akordioa sinatu dute, legealdi honetan PPren sostengua oso beharrezkoa izango da, baina alderditik azpimarratu dute ez dela hain erraza izango. Berretsi egin nahi dizuet egonkortasuna, hurbiltasuna eta akordio nahia eskaintzeko asmo sendoa. Dar estabilidad, de dar seguridad y de dar certidumbre a las instituciones vascas y en concreto al Ayuntamiento de Vitoria. Hoy hemos tenido un papel clave, pero lo vamos a tener todavía más allá, más importante a partir de mañana, precisamente para dotar de estabilidad a Vitoria-Gasteiz. Gu, maitasunagatik sartu ginen politikan. Herri honekiko maitasunagatik. Y por eso seguimos aquí. Alderdi sozialistaren erabakia ulertezina da eta etsigarria da, eta herritar asko eta asko zapustu ditu.
Bestalde, Arabako udalerriei dagokienez, EH Bilduk eta Omiak Laudioko udal gobernua osatu dute, eta Aintzane Gaztaka izango da alkatea. Orain arte, Ander Añibarro jeltzalea izan da. EH Bilduk ere aginduko du Aiaran, Zuian, Azparrenan, Legution, Agurainen eta Oionen. EAJak berriz Zigoitian, Kuartangon, Amurrion, Guardian eta Argantzunen aginduko du. Azkenik PPek Bastidan eta Trebinun lortu du alkatetza eta Iruña, Okan eta Zambranan PSek. Bestaldetik aldaketa ugari egongo dira Gipuzkoako udal gobernuen mapan Euskal Herria Bilduren gorakadaren ondorioz, dena den egindako itun orokorrak bide eman die EAJ eta PSeri zenbait udalerrietako aginte eskuratzeko, kasurako Donostiakoa. Eneko Goiak berriro hartu du aginte makila. Aginte makilen lekuko hartuta ekin diote agintaldi berriari. 4 urte aurretik erronka askorekin. Gipuzkoari dagokionez aldaketa asko egon dire estreinatu berri dituzten udal gobernuetan. EH Bilduk gorakada nabarmena izan zuen hauteskundeetan eta horri jarraiki iritsi dira negoziaketa prozesuak. Jeltzaleek eta sozialistek aginte eskuratzeko orain arteko akordioari eutsi diote zenbait kasutan, Donostia dugu adibide. Eneko Goia izango da beste 4 urtez alkate, 2015-etik egiten ari diren jardunari segida emanez. Zarautz, Beasain eta Elgoibar bezalako udalerri garrantzitsuetan ere agintea mantenduko dute jeltzaleek. Hondarribian ostera Abotxanitz plataformarentzako da aginte makila. Azken hamarkadan EAJ egonda agintean, baina tradizio hori hautsi eta EH Bilduren babesarekin Abotxanitzek aurre hartu die jeltzaleei. Deban berriz bestelako gertatu da. Subiranistena zen udal gobernua EAJarena da orain Deba Elkarrekin Podemosera lotutako plataformaren babesarekin. Erabaki hori dela eta Elkarrekin Podemosek hautsi egin du plataforma horrekin zuen harremana. Esanguratsua izan da Debako kasua, Elkarrekin Podemosek EH Bilduren alde egin baitu lurraldeko herri askotan. Esate baterako Arrasaten, Errenterian, Ordizian, Andoainan eta Pasaian. Era berean Tolosan aginte makila koalizio abertzaleak lortu du, hauteskundeetan EAJari gailendu ostean. Azpeitian ere agintari hautsiko dio. Sozialistei dagokienez esan bezala Andoainan eta Pasaian udal gobernua galdu dute tradizioa hautsiz, baina PSek Iruni, Eibarri, Lasarte Horiari eta Zumarragari ere utziko die, EAJaren babesari esker. Bizkaian EAJak, Euskal Herria Bilduk eta PSek tokian lortutako nagusitasunak eta EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zenbait udalerritan. Bilbon 3. altxatu du aginte makila Juan Mari Aburto jeltzaleak, PSek Portugaleteko alkatetzari utzi dio eta Euskal Herria Bildu nagusi izan da Galdakaon, Lekeition, Sopelan eta beste zenbait herritan batzuetan Elkarrekin Podemosen edo tokian tokiko plataformen babesari esker. Bizkaiko Larumateko argazkia gogora Aiara de Urreta kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Aiara? Kaixo, bai. Eguerdion, tira, udal osaketei begira Durangon izan da esangura politikorik handiena, izan duen plazetariko bat, aparte, ezustekoak espero ziren Gernika Lumoko udalaren osaketan, eta hala gertatu da, ez da, zer duzu azpimarratzeko? Bai, horrela da, eratu dira dagoeneko Bizkaiko udalak eta EAJak nagusitasuna du oraindik orain, izan ere, aginte makila baitu 51 herritan, EH Bilduk 41 udalerritan, herri plataformek 12 eta PSek 4. Jeltzaleek Bizkaiko hiriburuan agintzen jarraituko dute, bozken gehiengoa lortu ondoren, hori bai, 2 zinegotzi galdu zituzten. Eta EAJak ere, galerak izan ditu EH Bilduren aurrean, koalizioak jeltzaleei Lonzotegi, Lekeitio, Sopela, Plentzia eta Bermeo kendu baitiete, eta azken horretan orain argitu beharra dago nork hartuko duen aginte makila, izan ere koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten, eta hori dela eta Zirla Larrauri alkate izendatu zuten. Baina aginte makila hartu eta ordu gutxira Larraurik bere dimisioa aurkeztu zuen, autoistripua izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ostean. Udalbatza berria osatzeko
Eratu dira Bizkaiko udalak, EAJak nagusitasuna du oraindik orain, eta aginte makila izango du 51 udalerritan, EH Bilduk 51etan, herri plataformek berriz 12 udaletan, eta PSEek aldiz 4. Hala ere, alderdi abertzalen arteko aldea txikitzen doa. EAJak bozka gehien edukiarren alderdi subiranistak ordezkariak handitu ditu. Izan ere, naiz eta nagusitasuna mantendu, EAJak galera handiak ere izan ditu EH Bilduren aurrean. Jeltzaleei kendu diete Alonsotegi, Bermeo, Lekeitio, Plentzia eta Sopela. Hori bai, EAJaren eta PSren arteko itunak garbi utzi dituzte gauzak zeinbait udalerritan. Bilbon adibidez, Juan Maria Burto alkate izendatu dute 3. PSek Portugaleteko alkatetzari eutsi dio, izan ere Mikel Torresek gehiengo osoa lortu zuen maiatzaren 28ko hauteskundetan. Bestalde EH Bildu nagusi da Galdakaon, Lekeition, Sopelan eta beste zenbait herritan, eta batzuetan Elkarrekin Podemos edo tokian tokiko plataformen babesari esker, baina beste zenbait herritan egoera ez da argitu azkenera arte. Durango izan da esangura politikorik handiena duen plaza. EH Bildu izan zen garaile, 9 zinegotzi lortuta aurrekoan baino 2 gehiago. Baina EH Bilduk eta Herriaren Eskubideak plataformak osatutako blokea eta EAJaren eta PSren artekoa berdinduta daude. 10 zinegotzirekin eta PPren zinegotziak izan du giltza. Hala Mireia Elkoribide jeltzailea agindu alkate. Gernika Lumon EH Bildu izan zen garaile, baina Jose Maria Gorroñok aginte makila du Gorroño buru den guztientzako herri plataformak jeltzaleekin akordioa lortu ostean. Eta Bermeon, koalizioak eta herri plataformak akordioa lortu zuten Asier Larrauri alkate izateko. Baina aginte makila hartu eta ordu gutxira, Larraurik dimisio aurkeztu zuen autoistripo izan eta baimendutako alkohol tasa gainditu ondoren. Bada udalen osaketen bueltakoekin bukatutan, lan arlora salto Aiara Lab osalanen parte hartzen hasiko dela ekainaren 29tik aurrera jakitera eman du sindikatuak, zehazki Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi eta langileen osasunaren aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko. Erabakiaren berri emateko goizean sindikatu abertzaleak agerraldia egin du, ezta Aiara? Bai, horrela da, osalanen parte hartzen hasiko da Lab sindikatua ekainaren 29tik aurrera. Eta erabaki horren berri emateko, gaurkoan prentzaurrekoa egin du hemen Bilbon, izan ere Eusko Jaurlaritzaren politikaren gabeziak agerian utzi eta langileen osasunaren aldeko neurri zehatzak aldarrikatzeko hartu du erabakia sindikatuak. Osalanen parte hartzeko erabakiak biltzar nagusietan adostutako 2 helburu nagusiei erantzuten die, batetik kontrabotere ikuspegi batetik langileak antolatuta eta kapitalari eremu guztiak lehiatzea eta bestetik langileen osasunaren aldeko borroka indartzea. Momentua da, lan osasunaren defentsan eta bereziki prebentzio neurriak hartzearen aldeko presio dinamika aktibatu beharra dago, aktibatzen hasi gara, eta presio dinamika horrek integrala izan behar du, alde batetik lantokietan, kalean ere bai, eta baita ere esparru instituzionalean. Baita ere osalanen eta Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren institutuan ere, presio hori areagotu beharra dago, exigitzeko langileon bizitzak babestuko dituzten neurriak har daitezen eta langileok gure bizitzak eta gure osasuna lantokian utz ez dezagun. Ondo da, Aiara, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei, bai. Eta lan arloko berriekin jarraiki Gasteizko Mitxelinek lan hitzarmen berria izango du datozen 4 urteetarako hango langileek zuzendaritzaren proposamenaren aurka bozkatu duten arren multinazionalak Espainian dituen planteetan izandako emaitzek baldintzatu dute bozketa. Guztira aldeko 3.497 boto jaso ditu enpresaren proposamenak, kontrako 2.513 eta baliogabeko 21 Gasteizen aldiz, ezezkoa nagusitu da 2.007 botorekin eta aldeko 1.093rekin. Mitxelinek beste planta batu Euskal Herrian Lasarte Oriakoa. Horko langileak negoziazio eta erreferendum horretatik kanpo geratu dira, batzorde propioa baitute, han ere negoziatzen ari dira hitzarmen berrian eta protestak hasi dituzte planta horretan Labek eta Elak dute gehiengoa. Labek azaldu duenez, iragan ostiralean biltzeko eskatu zuten, baina zuzendaritzak atzera egin
eta astearterako jarri dute hitzordua. Bitartean, azken astebururako eta gaurko deitutako lanuzte eta mobilizazioekin jarraitu dute. Lasarte Oriako langileei gainerakoei egindako antzeko proposamena egin zien zuzendaritzak maiatzaren 23an Gipuzkoako lantegian 500 langile daude. Bizkaira bueltan Bilboko alde zaharrean saltzaile ibiltari gazte batzuei materiala errekisatu izanak herritar askoren elkartasun erreakzioa eragin du eta udaltzaingoaren jardunaren lekuko izan dira. Astelehen honetan arratsaldeko 6:00 manteroen aldeko elkarretaratzea deitu dute erne. Igandarekin 20. Batzar Nazionala egin zuen etxerategi horretako Montoste elkartean euskal presoen sakabanaketa eta urruntzea amaitutzat eman osteko lehena izan da, eta beren ehunka senide eta lagun elkartu dira. Bertan, 21 urte beteko ditu etxeratek datorren urrian, garai berri bat da, egungo espetxe politikei dagokienean, eta errealitate berriak arekin dakartzan beharretara nola egokitu eta erantzun hausnartu dute. Zenitarteko zein lagun, etxe ondoan baina kartzelan, besteak etxetik urrun. Bide berrian gogor lanean, denok behar dugu jardun, gure etxetan falta direnak, etxera ekarri ditzagun. Eta honekin kirol arlora egingo dugu salto jarraian, izan ere kameraren beste aldean dugu Jon Hernandez, kirol kazetaria azken berriei erreparatzeko. Kaixo? Kaixo, arratsaldeon. Bai, eguerdion, tira, asteko futbolari erreparatuko diogu, izan ere Alabesek urtebete bakarrik behar izan du lehen mailara itzultzeko. Konta iguzu gehiago, Jon, zer da hemen azpimarratzekoa? Bai, Gasteizen festa handia antolatuta dago asteburu handi bat izan eta gero. Alabesek lehen maila egoera lortu zuen pasaden larun batean, Villalibreren azken gola esker Levanteren aurka. Sufrimendu handia, pasa ostean, Gasteizarren gola 129 minutuan ailegatu zen Ciutat de Valentzian. Eztabaida handia izan ere, bideo-arbitrajeare epaileari jakinarazi zion penaltia zela, eta horrek Alabesi aukera eman zion igoera lortzeko. Jaitxera sufritu eta urte bat beranduago Arabarrak lehen mailan bueltan daude eta gaur ospatzeko eguna da. Taldea 7:00 aterako da Mendizorrotzako zelaitik autobusean, eta Andre Mari Zuriaren plazara arte joango dira. Igoera bertan bildutako zalekin batera ospatzeko. Jai giroa 5:30 piztuko da, bertara iristen diren lehen zaleek zuzeneko musika izango dute ospakizuna berotzen hasteko. Andre Mariaren plaza, orezko urrezkoa dantzatuko diete, eta ondoren jokalariak eta teknikariak balkoira aterako dira zale hitz batzuk zuzentzeko. Ikusiko dugu, Asier Villalibrek igoeraren protagonista berezia bere trompeta famatoa jotzen duen ala ez. Bai, ez da, itxaron barko dugu irudi horiek ikusteko, eta bestaldetik Euskaltelek ezin izan du Esloveniako turra amaitu bizikletak lapurtu dizkiotelako. Zer gertatu da txirrindularitzari helduta zer berri gehiago dugu?
Bai, furgoneta bat eta 14 bizikleta lapurtu zizkioten Euskaltel Euskadi taldeari Esloveniako turrean, eta ondorioz, lasterketa utzi behar izan zuen, 5. eta azken etapa lehiatzeko modurik ez zutelako. Lapurreta larunbetatik iganderako gauan gertatu zen taldearen hotelean, eta lapurrek furgoneta bat eraman zuten, barruan zuen material guztiarekin, txirrindularien bizikletak nabarmentzekoak. Taldeko arduradunek lehian zeuden 7 txirrindulariak lasterketa utzi behar zutela jakinarazi zieten, hauek Xavier Mikel Asparren, Carlos Canal, Unai Iribar, Xavier Isasa, Txomin Juaristi, Andoni Lopeda Betxuko eta Otxo Martin ziren. Eta beste alde batetik, izan ere, 12 egun falta dira Frantziako turra Euskal Herritik martxan jartzeko. Lehenengo etapak uztailaren batean, Bizkaian zehar igaroko da, Bilbon ertera eta helmuga izan da. Hala da, eta tira turraren irekiera horren zain, eta baita ere lapurretaren berri gehiagoren zain, konexioarekin bukatu baino lehen Jon estropadei erreparatu behar diegu. Neguan egindako lana gogorra izan da, baina dagoeneko iritsi zaie patroiei estatxa altzatzeko parada. Larun batean hasi ziren KAE bat eta KAE 2 ligak zer eman dute? Bai, hori da, San Pedro lortu zuen etxeko estropadan, KAE batean ligako lehen garaipena eta larun batean ezin izan zituen indar guztiak erakutsi Donibane Loizun eta Ziburuko uretan, baina atzo, ohorezko txandatik aurtengo lehengo bandera astindu zuen, San Pedro tarrek oso nagusi izan ziren etxeko uretan, izan ere lider berriak dira. San Juan, bezperako irabazlea atzo 5. izan ostean, tartean dago, Zumaia, Arkote eta Lapurdi salkatu ziren. Eta ete ligari dagokionez, Kaiku izan zen azkarrena, Bizkaitarrak denboraldi aurre onari jarraipena eman zion eta lider berria da. Kaikuk Bizkaiko txapelketan erakutsi zuen aurtengoa denboraldia bikain izan daitekeela, ikusiko dugu. Larun batean 2. sailkatuta izan zen, Bizkaitarra eta atzo lehen garaipena lortu zuen zestadotarrek eta lider jarri ziren. Zumaiarekin 15 punturekin berdinduta dago. Ondo da, Jon, honekin hemen utzi behar dugu konexioa, adi izango gara, ipatu dituzun guztietara, eskerrik asko eta hurrengora arte. Eskerrik asko, agur. Eta orain bai iritsi da gurean gaur magazinaren lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko, beraz ez zaitezte urrutik joan, laster gara bueltan. Azken Arrok jaialdiak hainbat lekutako pertsona biltzen ditu Gasteizko Mendizabala esparruan. 2022an 20. urteurrena izan zen, eta antolakuntzaren datuen arabera, 58.000 lagun hurbildu ziren jaialdira. Azken Arroken ateak ireki dira eta larun bat gauera arte ez dira itziko. 3 egun hauetan 55 taldek kontzertuak eskainiko dituzte ezarritako 3 agertokietan, Respect, Trasbil eta Kod hain zuzen ere. Kontzertuaz gain kilometro zeroko gastronomiaz gozatzeko aukera ere badago. Eta gainera, Andre Mari Zuriaren plazan zenbait kontzertu eskainiko dira. Guztiak, orokorrean. Oraintxe bertan Lier, baina gero, etortzen diren berriak eta larun batean Alter Bridge baita ere, nik badaukat ikusteko gogoa. Ni berez ez daukat inongo favoritorik, guztiak etortzea, ikustera nator. Lier taldeagatik. Bakarrik? Bai, bakarrik. Ni berdin zait, ni biharra egiten nun lehen hemen, eta bain da disfrutateko momentua, berdin zait. Bai, ni jun izana izatortxutara, binarrok daula, baino azken arrokea, kriston giro ona, supongo. Bain digo izan lehenengo kontzertua, baino... Talde berriak aurkitzea, azkenean esan dudanez, ez daukadanez favoriturik, ez dudanez ezer ikusi nahi, bueltak agongo garela uste dut. Niretzat Alter Bridge, gaur Monster Magnet, The Pretenders, direla klasikazo bat. Iaz, Gasteizko jaietan, komuneko kolan egola etorri zitzaizkian nire ikasle hoiak kubatekin trago bat eskatzea. Kubataga trago bat eskatzea. Lier taldeak azken Arrok jaialdiari hasiera eman dio. Oholtzara igo den lehenengo taldea izan da, arratsaldeko 6etan. Donostiako taldea lehen aldiz izan da rock jaialdian eta hainbat pertsona bildu ditu eskainitako lehenengo emanaldian.
gurekin izateagatik. Holtzara igo den lehenengo taldea zarete, nolakoa izan da giroa, arratsaldeko 6etan. Egia esan nik espero nuena, baina asko zoea. Esan zutenean lehenengoak izango ginela, esan zen como, que bajón. Gaina hori, ateak 6etan irekita, guziak eta laurden, baina pilo bat zegoen. Irutu zait, benetan, igualtzan txokea izan da gehiago, uste nola laukatu egon ziela, eta horrik ustea, bosteun apiko pertsu, zakizen batzen. Jende asko, oso. Zuen lehenengo aldia da hemen azken arroken, eta alaba da, nola Bada 12:30 iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Josu Azteria, Oraiko koordinatzailea, ondo etorri. Egunon. Eta tira, zer baino lehen, orai langunari berari zorionak, izan ere urtebetetzea ospatzen zabiltzate, bere horretan lehenbiziko urtebetetzea, konta iguzu zer suposatzen du honek, nola iritsi zarete alako urte muga honetara? Bai, orain urtebete martxan jarri genuen orai NLP teknologiak, Eluiar Fundazioaren apostu estrategiko bat izan zen, adimen artifizialaren esparruan jauzi handi bat egiteko. Eta 3 helburu genitun, agente teknologiko garrantzitsua bilakatzea hizkuntzaren prozesamendu automatikoan, adimen artifizialaren esparru garrantzitsu horretan. Teknologia hori gero merkatura modu azkarragoan eramatea, eta gainera eraikitzen edo fabrikatzen genuen teknologia modu sozial baten, ikuspegi etikoekin garatzea, eta lehenengo urte honetan esan dezakegu helburu horiek edo behintzat hasieran jarri genituenak bete ditugula, eta ospatzeko moduan gaude bai. Baina aipatu duzu ez nola muinean baden adimen artifiziala bera, ez dakit baina esautzen ez duenarentzat ez nola funtzionatzen duzuen, edo zer nolako proiektuak garatzen dituzuen? Bai, adimen artifizialaz asko hitz egiten da, ezta? Adimen artifizialak esparru desberdinak ditu, bat da irudiaren tratamenduarekin lotutako guztia, ez? Biometrika eta alor guzti hori. Gero beste bat badago gehiago robotikarekin eta arrazonamendu automatikoarekin lotutako, eta 3. esparru bada hizkuntzaren prozesamendu automatikoa. Orain arte gutxiago hitz egiten zen, baina gaur egun adimen artifizialeko esparrurik garrantzitsuena dela esango genuke, eta bere helburua da hizkuntza ulertu, makinak hizkuntza ulertu eta sortzea. Adimen artifiziala baldin bada, gizakiok ditugun gaitasun kognitiboiek simulatzeko, emulatzeko disiplina teknologikoa, gure gaitasun kognitibo garrantzitsuena zein da hizkuntzaren ulermena eta sorkuntza. Horregatik esaten da hizkuntzaren prozesamendu automatikoa adimen artifizialaren muinean dagoela, eta hori egiten du oraik hizkuntzaren prozesamendu automatikoan, ikerketa eta garapena eta soluzio teknologikoak eskaini enpresa eta erakundei. Baina aipatu dituzun guzti hauei, tiraka hainbat proiektu ezberdin garatu izan dituzu azken lehenbiziko urte honetan, ez da nolako harrera izan duten, zer nola hartu duen bertoko industria panoramak? Bai, gu egia esan, 21 urte badaramagu mundu honetan, ez? Eta bai ikusten gendun, olatu handi bat zetorrela, 3. olatu bat zetorrela, eta horretarako ongi prestatu behar gendunla, ez? Eta horretarako ezagutza zientifiko propioa garatu behar genuela Euskal Herrian, eta gero hori enpresetara eraman, ez? Guk sentsazio bat bageneukan, adimen artifizialaz asko hitz egiten zela, baina gero produktuetara edo aplikazioetara eramatean ez geundela hain indartsu, ez? Eta horregatik izan zen apustu hori. Eta esan dezakegu oso harrera ona izan dugula. Momentu honetan Euskal Herrian dagoen ikerketa proiektu garrantzitsuenetako bat lideratzen ari gara, hizkuntza eredu neuronaletan, elkarte deialdiko proiektu bat. Toronton izango gera laizter 2 paper aurkezten, hizkuntza eredu neuronalak dira GPT-aren atzean dauden antzeko ereduak, baina guk euskararako eta baliabide urriko hizkuntzen lan egiten
dugu bereziki, eta baita ere espainiera eta antzeko hizkuntzekin. Gero fabrikazio aurreratuan ere proiektu garrantzitsuak ditugu, ulma batekin edo ibilgailu automatikoan, ahots bidezko interakzioa bilatzeko, eta gero azkenik nolabait balio etikoa duten proiektuak ere garatzen ari gara, baliabide urriko hizkuntzen garapen teknologikoa bultzatzeko linguatek bezala, edo aurrentzako hizkuntza ezagutzaile bat garatzen ari gara ikastolen elkarteekin eta Nafarroako sortzen eta sehaskarekin, edo emakumeen presentzia hedabide digitaletan modu automatikoan neurtzeko proiektu bat ere badaukagu emakunderekin. Adibide batzuk jartzearren. Eta ez dira gutxi adibideak izateko. Zentzu horretan, aipatu dituzu hainbat eta hainbat lankietza baita ere hor, garapen guzti hauetan ere administrazioaren papera ezinbestekoa izango duzue. Bai, administrazioak paper garrantzitsua dauka dudari gabe ikerketa eta garapena bultzatzeko momentuan. Azkenean ikerketarako garapen ikerketa egiteko batez ere heldutasun maila txikiagoko alorretan funts publikoak ezinbestekoak dira eta are gehiago gure esparruan. Eta baditugu erakundeen babesa badaukagu, baina egia da ikerketa proiektu horiek funts publikoiek lortu egin behar direla, oso lehiakorrak direla. Hidrogeno berdea eta antzeko proiektuekin lehiatzen garelako eta orduan guri esfortzu handia suposatzen digu, baina ikusi da gaitasuna badaukagula antzeko proiektuekin lehiatzeko. Eta ez bakarrik Euskal Administrazioan, esaterako Europako Komisioak lagundutako proiektu bat daukagu momentu honetan eskuartean, multilingtul izenekoa, plataforma bat da, azpidatzi eta bikoizteko gai izango dena, ingelesez, euskaraz, katalanez, galegoz eta frantsesez eta gaztelaniaz. Eta Espainian ere Next Generation deialdiaren barruan baditugu ere proiektu garrantzitsuak. Baina justu orain hau kontatzen zabiltzala, goizunetan lagun batek behaltzen zidan bideo bat, azken hitz egiterako orduan, itzultzeko hori froga horixe egiten, eta harrituta azaltzen zen, tagia da gure artean geroz eta gehiago erabiltzen ditugula, orain arte espero ez dituen tresnak, gure nahi esaterako orai garatutako elia eta aditu platformak erabiltzen ditugu, nolako bilakaera izan da, azken urteetan horixe dagoeneko ere normaltzat hartzen ditugulako tresna hauen erabilerak. Bai, hemen egia da, hirugarren olatu bat esan dutela lehen, baina aurretik egon da bigarren olatu bat, 2013tik aurrera ikasketa automatikoaren inguruko estrategiak nagusitu direnean. Teknologia horiek azkenean adibideetatik ikasten dute, eta adibide horietatik eratortzen den ere simulatzeko gai dira, eta olatu hori ongi harrapatu genuen eta orduen sortu genuen elia, itzultzaile automatikoa, Eluiar hizkuntza teknologia unitateak arrakastaz merkaturatzen duena, eta ondoren etorri zen aditu, transkripzioak eta azpititulazioak egiteko aukera ematen duen plataforma. Eta hirugarren bat ere atera du Eluiarrek orain gutxi, orairen teknologiarekin hizketaren sintesi naturala, sintetikoa egiteko plataforma bat. Eta gainera, olatuak aipatzen dituzu, ez dakit agian guretzako, azkar doazen olatu horiek, zuek beste perspektiba batetik erreparatzen diozue agian, aldaketa hauei, baina etorkizun hurbil batean, orain aipatzen zenituen tresna horiekin zerikusia dutenetan horiek aintzat hartuta zerekin topatu gaitezke? Egia esan, gu adi gaude, baina ia da hirugarren olatu hau nola GPT-rena eta ChatGPT-ren atzen duen hizkuntza eredu neuronalena oso olatu handia dela. Azkenean, sistema hauek testu korpus izugarriekin lan egiten dute, konputazio ahalmen izugarri batekin, eta orain arteko artearen egoera, batez ere hizkuntzaren sormenean, hizkuntzaren sorkuntzan, laburpen automatikoan, edo galdera bat egin eta erantzuteko ahalmen horretan, hizkuntza sortzeko gaitasun horietan sekulako
sekulako jauzia egin du, ez? Orain arte, itzulpen automatikoan edo ulermenean, orain arteko sistemekin eta arkitekturekin emaitza oso onak zeuden, baina hizkuntzaren sorkuntzan ez hainbeste, eta sistema hauek hori eraldatu dute, ez. Orduan, zein da gure erronka? Gure erronka izan behar du baliabide gutxiagorekin eta konputazio ahalmen gutxiagorekin eta gainera ikuspegi etiko bat txertatuz, nola lortzen dugun kalitate handiko teknologia garatzea, ez. Eta zabatzuk behintzat gure teknologiak hobe egin ditzan GPT-aren ahalmenak baino. Hori da, momentu honetan daukagun erronka handienetako bat, esango nuke. Horrexegatik ere ez, baduzu lantresna nagusi euskara bera, edo euskararen baitan lan egitea, hizkuntza txikiak ere aipatu dituzu hor, zer nolako alderaketak agertzen zaizkigu ezakite, hizkuntza prozesamenduen bueltan egiten diren lanak mundu mailan, ez, zein hizkuntzarekin lotuko diren eta euskarak zer leku duen hor? Bai, lehen da bizi gauza bat, hasieran, euskara aipatzen danean, egia da, baliabide gutxiago ditugula, ez da, baina Espainia ere ez dago, estatu askoren laguntza dauka, milioi askok hitz egiten duten mundua, baina ingelesarekin alderatuz, honek ere eragin dio. Esan, baliabide urriko hizkuntzei buruz hitz egiten dugunean, euskeratik haratago ere komeni da batzutan, batez ere olatu honekin hitz egitea, ezta? Eta, guk dauzkagun zailtasun handienak batez ere datuetan daude, ezta? Guk sekula ez dugu eukiko bilioiak dituen, edo trilioiak dituen korpus handi bat, ez? Hortarako orduan, asko ikertu behar da. Guk ditugun ahalmenekin, nola lortu gaitasun horiek, baino ez da bakarrik euskararentzat importantea. Ze enpresak, ze euskal enpresak, eduki dezake ahalmena horrelako sistema bat garatzeko edo aplikatzeko, konputazio ahalmena handi bat ere behar balin badute. Guk uste dugu euskararen eszenatokiak balio dezakeela, baita hizkuntza askorentzat, baina baita ere gure ekosistema sozioekonomikoan gauzak beste modu batera eginez, teknologia hori hobeto txertatzeko. Euskararena izan daiteke bide erakusle bat, hizkuntza askorentzat, baina baita ere beste eszenatoki txikiagoetara teknologia hau modu arrakastatsuan eramateko. Edo nola ere ez, hizkuntza bati berari nolako ekarpena egin diezaioke adimen artifizialak? Bai, gaur egun hizkuntza bat ez badago ingurune digitalean eta adimen artifizialean galduta dago, ez? Momentu honetan beste ez da bakarrik teknologiaren esparrua, beste alorretan ere osasuntsu egon behar du, baina gaur egun badakigu teknologiaren esparruan eta adimen artifizialean ez bazaude zure hizkuntzaren etorkizunak ez daukala etorkizunik. Hori alde batetik, orduan hor esfortzu handi bat egin behar da, baina guk beti aldarrikatzen dugu baita ere adimen artifizialak euskararen garapenean izan ditzaken potentzialitateen inguruan, ez? Bat esan dut, ez? Bide erakusle izan daitekela, baina bestetik euskararen presentzia nolabait nagusia izateko ez dago arazorik eszenatoki eremu batzuetan. Zure ondokoak euskara ez jakinez arren, zu ulertzeko gai izango delako, transkripzio sistema eta itzulpen sistemekin, ez? Nik uste beste aukera asko irekitzen zaizkigula, ez? Edo udal administrazioan edo enpresetan, adimen artifiziala euskara planetan modu intensibo batean txertatuz, bestelako eraldaketak eta bestelako eskuartzeak martxan jarri daitezke, ez? Edo beste adibide bat jartzearen, hizketaren sintesia euskeraz sortzeko modu kalitatea handian gaitasuna balin badaukagu, zergatik ez ditugu ikusentzunezko pila bat bikoizten. Egia da, hemen badagola debatea, ez da, bikoizlarien kontua eta bar, ez da, baina ez ditugu bikoizten, gaur egun ez ditugu bikoizten, orduan gai izan gaitezke
olako ikusentzunezkoen esparruan badukiak kasuz gehiago izaten euskeraz, ez olako teknologiekin. Orduan nik uste dut, hitzein behar dela aukerez modu gehiagotan hitzein behar dugula bai. Ez da, gainera izan ez, aukera horiek baliatuta ez, tira euskarak pantaietan duen presentzia tarteka aipatu dela ez, iraulia litzateke egoera bera. Bai, hori da, eta ez bakarrik euskararen eramateko, baizik eta, bueno, demagun Ameka Telebistak programa on bat balin badauka, azpititulatu, eta, bueno, katalanez jarri, galegoz jarri, ingelesez jarri, frantsesez jarri, eta hori ere nazioartekotzeko, ez? Edo, bueno, aukera desberdinak, ez? Momentu batean, interesadakizuke, gaztelaniaz azpititulatzea, zure programa hori, zure eduki hori ere zabaldu nahi dezulako, ez? Bi norabidetakoa izan daiteke aukera hori. Zure euskaraz produzitzen dugun hori gehiago zabaltzeko, eta kanpoan interesgarria den oro, euskaraz ere jartzeko. Ez gero gainera egia da, geroz eta gehiago hitz egiten dugula, edo entzuten dugula adimen artifizialaren bueltako kontu ezberdinak ala ere ez, ez ditugu barneratuta gizarteak berak ez dugulako ezagutzen, edota, bueno, ez dakit ez, zuk azaldu ditzazkezun kontu guzti hauek, ez ditugulako barneratzen, eta egia da hor, jenerik kezkak asaltzen zaizkiola ez, behar ginekin, ez dakit, itzulpen gintzaren kasuan esaterako ez, bueno, langile horiekin zer, edo nola erreparatzen diozue afera honi? Bueno, kezka normala da. Azkenean, uste dugu, bueno, teknologia honek inpaktu handia izango dula, ez? Eta, bueno, baude estudioak eta batez ere eragin handia izango dula idatzizko sorkuntzan eta idatzizkoarekin lotuta dagoen lanbideetan. Azkenean, sistema horiek oso ondo idazten badute, eta gu egiteko gai garen gauza asko egiten badituzte, gure lanpostuetan bermoldaketa bat eskatuko du, ez? Baina, hori askotan pasa izan da, ezta? Olako teknologia bat sartzen danean, lanpostuak eraldatu egin behar direla. Nik uste, ikuspegi horretatik begiratu behar da, ez? Itzulpen automatikoaren kontuan ere, gertatzeko arriskua edo hitz egiten zen, ez? Baina gure etxean ikusten dugun, ez? Itzultzaileek, itzulpen automatikoa barneratu dute, baliabide bat gehiago bezala beraien lanean, prozesuetan aldatzen dira, baina lanpostuak hor jarraitzen dute eta eraldaketa bat gertatu da, ez? Eta iruditzen zait hortik joango dela, ere ez dela izango egun batetik besterakoa, pixkanaka moldatzen. Joango gera, baina jakitun, aldaketa bat ekarriko digula, ez da. Zentzu hortan ere orain gutxi hitz egiten aritu zineten ez edabietan, eta batez ere euskarazko edabideetan guzti honek etorkizun batean ez jasan ditzakeen aldaketak hor, zer azpimarratzen zen edo etorkizuneko argazki hori edabietan nola datorkigu? Bai, ekimenek antolatutako jardunaldi batean izan ginen, eta Itziar Kortez Hizkuntza Teknologia Unitateko koordinatzailea. Eta, saiatu ginen klabe batzuk ematen, alde batetik lehenengo azaltzen. Hizkuntza eredu neuronal hauen atzean zer dagoen edo nola funtzionatzen duten pixka bat azaltzen. Saiatu ginen lehendabizi, bildur batzuk ere kentzeko. Ez da, almen ikaragarriak dauzkatela, hori ezin daukatu, baino, modu jakin batera eraiki dira, ez da? Hori ulertzea importantea da bildur horiek kentzeko. Eta gero bestetik, ikusten genituen, zenolako inpaktuak izan ditzaketen euskarazko edabideetan, ez da? Eta, batez ere, saiatu ginen, ze aukera berri, ze aplikazio berri sortu daitezken, ez? Laburtzaile automatikoak, estilo zuzentzaileak, ez bakarrik zuzentzaile ortografiko, baizik eta estilo zuzentzaileak, galdera erantzun sistema oso aurreratuak, albisteak sare sozialetan topatzeko edo pilpilan daude gaiak harrapatzeko teknologia. Olako aukera ugari, ez? Eta joan den, astean ostiralean izan ginen berriak bere 20. urte hurrenean antolatu zuen Midas elkartearen biltzarra antolatu zuen, eta bertan
Bizent Partalekin egoteko aukera izan duen Villahuebeko arduraduna, eta erakutsi zidan zuzenean nola ari diren aplikatzen. Eta katalanezko hedabide digitaletan hori ari dira ChatGPT-aren aukerak adibidez aplikatzen ari dira, ez? Eta, baina errealitate bada, eta horri heldu inbertzaio. Gainera justu aipatzen zenituenak, edabideetan aplikatu daitezkenak, aplikatzen dabiltzanak, beste hainbat tokitan badutela zerikusia sorkuntzarekin berarekin, ez dakit albisteak eurak sortu, ez, idatziak, eta hizkuntzarekin lotuta ere bat horrelako asko sorkuntza, kasu horretan ere ez dakit, ez, kantuak ere sortzen, bere horretan sortzen ikusi ahalko ditugu. Ikusi ditugu, ez da, bai, azkenean datuak balin badauzkate, adibide asko ematen badizkiozu makina horri, bero berak hori sortzeko gai da, eta segurazki abestiak eta egiteko kapazak, badira, eta uste dut tontan ere baudela horrelako plataformak. Hor ikusi behar da, pertsonon, gizakion, gure balioa nola zin izango den, ez? Eta nun jarriko dugun indarra, ez? Sistema hauek ere baukate arrisku bat, ez? Oso onak direnez, gure lan albo batera utzi dezakegu, ez? Eta uniformizazio bat ere eman daiteke, ez? Pentsamendu bakarrera ere joan daitezke eta gauzak modu bakarrera egiteko bide batera, ez? Hor bai ikusten diola nik arrisku handienetako bat, ez? Eta orduan, hor bai, izan bargea jakitun, makina bat egin behar dula eta esku hartze bat eskatzen dula, ez? Edo baita ere, segun ze adibideekin entrenatuta dagoen, hor ere aktuatu, ez? Baina, gauzak ikusteko eta parte hartzeko eta esku hartzeko moduak aldatuko dira. Zu gizartea, jendartea badela konstiente guzti honetaz, herritarrok ez dakit, ez? Nola erreparatzen diogun honi? Irutzen mugitzen garela entusiasmo izugarri batetik negazionismo moduko batera, ez? Hori munduaren akabera iritsiko dela eta gizakion akabera eta olako gauzak entzuten dituzu, ez? Eta gero ikusten dituzu baita ere, mundu hontan oso barneraturik dauden eta dirutza jarri duten jendea, kritikoa salduz, ez? Eta, pixkat txokantea da, Elon Musk bat adibidez, agertzea OpenAIren kontra segurazki, bere interes komertzial batzuk ere izango ditu, ez? Orduan, pixka mugitzen geha eta arte horretan, da nik uste sartu behar dela, arrazionaltasun pixka bat, gauzak ondo ulertzeko nahi bat, nun ikusi aukera guztiak aprobetxatu, araudi hon bat ere behar da, dudari gabe, Europako batzordea horretan ari da, kritikak ere badituena, esku hartze gehiagi egiten duelako eta horrek teknologikoki aurrerapenak mugatu ditzakelako, eta nik guk uste du bi bidetan landu behar dela, araudi bat beharrezko bada, baina aldi berean askoz gehiago inbertitu behar da. Bi hanka horiek landu behar dira. Okerrenean, edo adimen artifizialaren mugak hori esek izango liratezke finantzazioa nolabait laburbilduta eta etorrez daitezken legeak eta araudiak? Hori da, ongi aztertu behar da, euki ditzaken erabilera eta eragin negatiboak, ez? Europako batzordeak identifikatzen ditu, ez nolabait, arrisku maila altuko esparruak zintzu diren, ez? Biometrika dira, edo hautapen personalak, edo epaiketak ere aurrera ematen direnean, horlako nolabait alborapen arrisku handiak dauden tokiak, ez da ondo interbenitu behar da, ikusi behar da, algoritmoiek nola garatu diren, zadibide dauzkaten eta bar. Eta, baina aldi berean, aprobetxatu behar da dauzkaten potentzialidade guztiak, gizartea hobetzeko eta enpresa hobeagoak egiteko eta administrazio gertuko eta modernoago bat ere egiteko. Ez nik uste hortik
joan barko lukela norabidea. Eta gatzaldera heldu diegu, etorkizunera begira zerekin topa gaitezken ertz ezberdinei, orairen partetik berriz, zer dator aurrera begira? Guk momentu honetan erronka handi bat daukagu, eta elkarrezketan aipatzen joan naizena, eta da hizkuntza eredu neuronal erraldoien hauetan ongi kogatzea eta gure ezagutza propioa garatzea. Eta horretarako, lehen aipatu den proiektu bat, ikerketa proiektu handi bat lideratzen ari gara, Teknaliarekin eta hitz zentroarekin, eta gero beste proiektu bat ere lortzea nahiko genuke Gipuzkoako Foru Aldundian, eta ideia da konputazio ahalmen txikiagoarekin eta entrenamentu datu gutxiagorekin kalitate goreneko teknologia sortzea eta GPT-aren atzean garatu diren azkeneko teknikak ere aplikatzen joatea. Hauek sistema hauek adibide asko dituztenez, ez dute behar hainbeste entrenamentu datu espezifiko gero teknologia oso ona sortzeko. Orduan, nahi ditugu teknika horiek ere aplikatu gurean. Eta hori da, esango nuke erronka handienetako bat. Bigarrena, adibidez, industria kultural eta sormenekoetan, administrazioarekin proiektu asko ditugu, baina nahiko genuke fabrikazio munduan eta industria munduan gehiago barneratzea, gehiago kostatzen da. Adimen artifiziala ongi kokatzen da, baina gehiago datuen predikzioan eta antzekoetan, eta uste du potentzialidadea handia duela. Eta gero hirugarrenik, POCTEFA deialdira, hori da mugaz gaindiko proiektuak laguntzen dituen Europako deialdi bada, Linguatek proiektuaren bigarren aldia aurkeztu berri dugu, eta hori lortu nahiko genuke. Euskararen garapenaz gain, Aragoiera, Oksitaniera eta Katalaneraren garapen teknologikoa bultzatzeko proiektu bada, adimen artifizialaren azkeneko teknikak aplikatzeko, eta hori ere lortu nahiko genuke, eta hor, erronka nagusiak horiek. Eta gero, lantalde gaztea daukagu, lantalde bikain bat, eta hori sendotzen jarraitzea eta mantentzea. Hori ere, helburu hori ezin da ahaztu, eta egia da, orai zerbait balin bada, lantaldean ditugun pertsonen ahaleginari esker izan da, eta izango da, eta hori saiatzen gara oso ondo egiten. Badira, asmo handiko erronkak eta nahiak jarraituko ditugu gertutik, eta ziur, emaitzak iritsiko dira, mila esker Josu gurekin gaur tartetxo hau hartzearren, hurrengora arte. Eskerrik asko, gomitagatik. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Atalontan, bertako laborantzaz, bertako elikagai ekoizpenaz arituko gara. Kilometro zero kontzeptuak oso ezagunak dira, bertatik bertara. Baina zein da bertako laborarien egoera? Edo gure etxeetan zer da jartzen dugun elikagaia bertakoa? Guzti horretaz hitz egiteko erreportaje interesgarri bat ekartzen dizuegu. Noski beti bezala, gogo eta interesgarriz osatutako solasaldi bat, eta bukatzeko Koldo Garziaren errezeta ezin hobeago bat. Beraz, badakizue ongi etorri denon topaleku den geltoki honetara. Esan zerbait
guztia komeni da, baina eskutik helduta, gu ez da bilegira. Oye, ¿estás mejor? Todavía no he empezado, o sea, igual empecé y me llevas. ¿Te he ido? ¿Salimos después de comer o sí? Pues a ver, he empezado pero lo he parado. Y solo he visto un minuto, así que... Ze sorpresa zu etortzea? Ez esan hori irati. Gauza oso garrantzitsu bat esan dizu. Ez dena ez zer esaten. Entzuzu niri. Ordu bata pasata iritsi da eguneko solasaldiari heltzeko unea, horretarako hemen ditut Albo Banatan, Esti Linares eta Carmen Holanda, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta hasteko Pablo González kazetariaren bueltan hitz egiten hasiko gara, izan ere senidek izan dute aukera asteburu honetan, ez, bera bisitatzeko, egia da, ez, 7 hilabeteren ondoren, bigarren aldia izan duela esaterako Oiana Goirienak, badaukagu kameraren beste aldean, Pablo Gonzálezen emaztea. Kaixo, eguerdion, Oiana? Bai, eberdion dan hori. Tira ez, aipatzen genuen 7 hilabetean bigarren aldiz bizitatu ahal izan duzu Pablo González, 16 hilabete badaramatza dagoeneko kartzelan, Polonian. Nola aurkitzen da ez, nola ikusi duzu, konta iguzu? Bueno, osasunez ondo dau, aurreko bizitatik konparatute ganera pisu apur bat hartu deu, dino amendi bidaltzen zeuen diruri esker, berak bertan jateko osasuntxu edo erosteko aukeri badekola, jogurre, frutie, enbutu diogoera honien dagoena, eta horreri esker, bera, osasune jagon aldeu, baina animoz nahiko baju topadot. Berak, ez dugu lertzen zeitzen dugu ondino 16 hilabete nostinan, zeitzik ez dugu nintzen aurrera beran kasuek, entzuten du ganera zelan amengo kanpo harremanetarako ministroek esaten duen beran aurkako kargueko zela arrezi dizen, da berak ez dutuz ezautzen, berak ez dakizentu dizen, abogau epez, eta ikusten du beran burue babesgabe. Orduan animo aldetik apurba baju topadot. Nez eta egun horretan posik egon zemie ikusitxe, ama ikusitxe, hainbeste denpora nostien, ni ikusi naben zelan, ja isolamenduek eta kaltea itzen zuen.
Bai, ez izan ere aipatzen dituzun puntu ezberdin horiei begira Oihana, tira bera badago aislamenduan kartzelan bertan, ez horrek suposatzen duen guztiarekin, eta horrei gehitu egin behar zaio ez aipatzen zenuena, ez hor besteak beste nola akusazio zehatz baten falta duen, eta horrek ere ez defentsa bat egiteko arazoak dakartza. Bai, alan da. Hori dinoenez, karguela arrezediz, berak ez dutxuz ezautzen, hori ez da egizen, galdetu inotzen, zu badakizu zentzu dizen zure aurka dauzen karguek, eta esan duzten, ze kargu, hasieran gauza bat esaten duztien, oin dinoa ezetz, oin ez dakit zer dauen nire kontra zer dekoen, eta abogauek be ez dekoe karguen barri, beraz, zelan preparako dabe defentzie. Ez dau kargu zehatzik, ez dau akusazio zehatzik, ez dau epai baterako fetxarik, orduan zelan landu bidabe defentsa abogauek. Ez deko eganera orain arte indizen aktuazio guztizen espedientien sartzeri pez. Ez dakize zer dauen orduan zelan antolatu defentsa bat. Beran, defentsarako eskubide ez dau bermatute Alvarez ministroek esan ban moduen. Gainera lehenera aipatzen zenuen nola kanpo harremanetarako ministroak berak ez badiru dien, edo aditzera ematen duen kasik informazio gehiagorik baduela, nola uler daiteke hau? Ez dakit ez dut ulertzen, baina berak karguen barri badeko, esan deizkulen, esan deitzuela abogaueri, euren lana indeizien, oin ezinien dabiz, itxuitxuen dabiz. Aurkoz, ez, non egin daiteke aurrera, edo zein da, tira, ez, eman daitezken urratsen egoera bera, edo nondi joko da? Oin urrengo pausue, beran urrengo biztie izango da, ustailin erdi amaiera hueltan eukiko dugu beste bat, hori abogaue landu bida, bai esan duten modun ez dekoe nundi tiretu askorik, ze ez dutzu ezaututera emoten zein dan espedientien dauena, zeintzu pausu montzu esen fiskaltzak, ez dekoe horren barririk, beraz, nik ez dakizela ningotzen horrengo biztari, guk gure aldetik usteoten algun bakarra dela zarata eitzen segidu, beran eskubide falta salatuten segidu komunikabiditan, ia holani gobernuri presioa apurtxu bat eltzen jakon, bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Espainiako gobernuri bat ezbe presioa apurtxu bat eltzen jakon, Eurepe Poloniari eskatu alizeteko behintzet, beran oinarrizko eskubideik errespeta eta egon daitzezela, eukideizela semiekin berbaitzeko aukeri, telefonoz, bizitak izen daitzezela, sarriz hau, ez 16 hilebetin 2 bizita, eukideizela epaiketa bat hainbetarine, eta ez daizela luzetu bat ezbe, babesgabetasun egoera hau, eta behin-behineko espezializen luzapenak ez daitzezela emon behin da barriro. Bada, ea gure partetik ere ez, presio horretan laguntzarik egin daiteken, mi esker Oihana gaur gurekin tartetxo hau hartzearren, besarkada estu bat eta hurrengora arte. Eskerrik asko zeu ere, besarkada bat. Tira ez, aipatzen zituen Oihanak zentzuren klabeak eta egin dituzten azken salaketak ez nola orain ez daukaten akusazio zehatzik esku artean eta horrek dakartzan problema guztiekin ez, hasteko defentsa ere ganoraz ezin egin. Bai, uste dut eta hemen Oihanak aipatzen zuena da, non eta zuk ez da nola bideratu egin dozu galdera hori zer egin edo zein izan behar diren, zen eta egora da, daukagun egoera, ez da, eta hemen ziurna, dago legebide kanpoko egoera oso konkretu bat, orduan horretan metatzea da evidentzia bat badakigu zer gertatu egin den, zein den egoera, baina da zer egin aldezakegu egoera honetan non ikusten ari dena, da alde batetik gobernuko, estatuko gobernuak ez duela, ez da, pausorik ematen, gero gobernuz kanpoko, ez da, besterako erakundeak ez da ere, eta badago pertsona bat, familia bat, eta horren daukan prozedura luze hau, non ez daukat ez da baliabide, ez da rekurtso, ez da pertsonalik esan, ez dakit, ez dago asistentza psikologikorik, ez dago bestelako, ez da beharrezko errekurtsorik ez didiote ez eman, eta are gehiago ematen dieten erantzunak. Ez jakintasun guztia, eta ez dakigu zein den izango den norabidea. Orduan, garrantzitsua da alde batetik historiak ez ahaztea. Hori izango litzateke lehenengo pausu bat, ez da berriz eta berriz eta berriz eta berriz eta berriz ekartzea horrelako historiak eta batez ere ahotsak emotea. Orduan, hor batez ere komunikabideek edo guk euk dekogun daukagun erantzukizuna oso handia da. Bereziki hau ez ahazteko eta berriz hitz egiteko eta presioak eragin izateko modu txikitzu edo lokale batean edo
are gehiago bestelako komunikabideetan parte hartzen baldin badira, ezta? Zen eta hau ezinezkoa da ahaztea. Eta gero beti ere, ez da, hor egotea eta metatzea, zen eta hor dagoen atzean da, eta berriz gertatzen baldin bada, eta badago ja egoera, egin behar dugu zerbait, baina zemotatako, ez da, segurtasun estrategiak eraiki alde ditzakegu, hau gertatzen baldin bada berriro ere, zemotatako estrategiak erabili behar ditugun, ez da? Baina unetik unean, berezik eta admirazio guztia, ez da, emazte honi, eta baita ere, hain ondo azaltzea, ez da, eta esan duen, ez da, baita ere jarrera pedagogikoa nola azaltzen dagoen, gainera, bai, islatzen dagoen diskurtzoa eta bere jarrera bera, ez da, eta oso simbolikoa da, eta hortatik alde batetik berarentzako eta noski Pablorentzako, ez da, prozedura, eta ez da, kartzeletik pasatzen egin duten pertsonak, eta are gehiago, lege bidetik kanpo, ez da, dagoen, ez da, egoera horiek, nola kudeatzea oso zaila da, zen, eta, ez dago arrazoirik, ez dago zerbait konkreturik, eta horri ez heltzea oso mingarria da batez ere prozedura pertsonalerako, orduan. Benetan, bai, admirazio guztia, bai, emaztearentzako, Pabloentzako, eta, bueno, indarrak, ez da, eta bestaldetik, ez da, besteok dekogun erantzukizuna, da bereziki presio eragitea eta historiak ez ahaztea. Gainera, isolamenduan aurkitzen da, Pablo, orain bai ez nahi dutena bada, komunikazioak familiarekin behintzatez erraztea izan telefono deiak edo lortu daitekena, eta egia da ez, Poloniaren partetik bakarrik mezua badela, Errusiaren aldeko albistak egin izanan, naizta ez, hori ere euren ustezko argudioa den, eta halaxe dago egoera. Bai, baina kontua ez da, ez ditu Rusiaren aldeko albisteak egin duena da gerra egoeraz informazioa eman. Eta hori da hain zuzen ere gerra egoera horretan dagon arazo larria. Egoera militarizatu egiten da eta eskubide guztiak desagertarazi egiten dituzte. Konturatzen bagara, hau ez da prozedura judizial bat. Orain arte ez dago frogarik, ez dago abokatuek ezin dute jokatu, epaile buruz ez dakigu ezer, bakarri behin berriro berritu egiten dutela gartzela zigorra eta isolamendua, beraz hor dago aktuazio polizial eta militar bat. Jokabidea militarizatu egin dute eta egoera ere bai, ez da? Eta zeren kontra, hau da adierazgarriena, kazetari baten kontra, hau da komunikabideen kontra, hau da herritar arruntok esango nuke daukagun oinarrizko eskubide baten kontra. Are gehiago gerra bezalako egoera larri bat dagoenean, egunero hainbat hildako eta gainera gerra zabaltzeko amenazua dagoenean, orain bezala, inkluso gerra nuklearrera hurbil gaitezkela esaten da, hor behar duguna da lehenengo informazioa. Bigarren, informazio horretaz baliatu gerra gelditzeko. Gerra hori gelditu egin behar da. Eta hor kazetarien da komunikabideen egiazko informazioa oinarri bada, ze informazio ofizialak ez horrezkoa dira guztiak. Orain ez dago jakiterik, gerra hori nola doan, nor doan kontraerasoan, nor dagon defentsan, ze gertatzen ari den benetan. Orduan, kazetari bat ez da espioi bat. Kazetari bat da oinarrizko eskubide bat bermatzen digun persona bat, agente bat, ez da? Eta hori da Pablo González. Eta daukate gartzelan 16 hilabetez inkomunikaturik ezin du ezagutu zeintzu diren bere benetako kargoa, seguruenik kargurik ez dagoelako, benetako kargurik. Eta gero beste datu bat esanguratsua, ez da bakarrik polizia. Hor, gobernua beraiek bihurtu dira fiskal. Kanpo harremanetako ministro Espainiar ura, benetan bitxia da, ari da akusazioak esaten, gainera ez edonolakoak esaten du oso kasu larria dela, eta oso akusazio larria daudela, baina ez du esaten zeintzu diren. Orduan hori da fiskal oker batek edo polizia fiskaldu batek egin dezaken lana, hori ez da ministro baten lana. Nik uste du disparate bat ari dela antolatzen, eta disparate horretan biktima ez da bakarrik. Pablo González bera dago gartzelan, nik badakit zer den gartzelan da isolamenduan egotea badakit, baina hemen guztiok ere bagaude gartzela modu batean, ze ezin dugu jakin ze gertatzen den. Nik uste oso larria dela, bereziki komunikabideekin loturaren badaukagun jentea mobilizatu behar gara.
nik uste dut. Bai, ez, gainera horre interpelazio egiten zion ere Eusko Jaurlaritzari eta Espainiako gobernuari, ez? Izan ere presiorako tarte gehiago badago, baina ez dugu ikusi. Bai, ez da, eta, bueno, Carmelok egin duen analizia, da, guztiz beharrezkoa zen, eta ez dala bakarrik, pertsona, eta edo zein pertsona, ez da, kartzelara sartzen denean, edo sartzen dutenean, horrelako egoeretan, beti ere injustua da, baina da, konkretuki eta zuzenki, ez da, oinarrizko eskubideen baita ere estrategia konkretu bat, eta hor, erakunde, eta beti ere horrelako egoeratan pentsatzen dugunean, edo zein egoera, ez da, baina zertarako batzutan ez da, dekogun sentsazioa da, gizarte mailan da, erakundeak zer egin aldezake horrelako egoeratan. Zematatako botereaz eta badirudi, zein da administratiboki baita ere eta gobernuki daukaten boterea, eta hor gertatzen den eta islatzen dena da botere maila oso gutxia dela, eta hor badaudela beste, ez da, interes batzuk askoz gorenagoak direla pertsonak baino. Adibidez, izan aldia interes ekonomikoak, baita ere dago hor, baita ere joku bat, ez da, herrialdeen arteko joku bat, non azkenean sentsazioa da, pertsonak zertarako gauz, eta ere gehiago, komunikabideak zertarako, eta horrelako egoeratan baita ere badago beste interes bat, zen eta bestelako, ez da, epiniko dugu, bestelako kasetari bat, non igual lan egin aldezake beste leku baten, igual beste modu baten ikusiko genuke, edo beste oihartzun sozial bat izango luke. Eta hori baita ere garrantzitsua da zen, eta egia da, estatu mailan Pablo Gonzalezen egoera guztiz ahaztua egin da. Eta hortatik hori bai dela legebidezko, guztiz oinarrizko eskubideen kontrako egoera bat. Orduan, benetan hor egin alden presina alde batetik gure ez da kasetaria da. Eta gure kasetaria izanik hor Eusko Jaurlaritza dekon. Garrantzi uste dut, importante baino gehiago dela. Orduan, baita ere beste aldera begiratzea Eusko Jaurlaritzak hor, bereziki eta ja hor da gauza bat humanitatea dena. Dagoela familia bat non dagoen eta ja, eske ez da politikoki, ez da, eta barne politika, ez da, esartzen da, kanpoko politika eta hortatik Eusko Jaurlaritzak izan beharko luke, ez da, hauts bat egoera honetan. Eta gero ja, estatu mailan, ez da, baina badirudi estatu mailan ez dagoela inolako interesik, baina egia da ja lokalean, oso representatiboa dagoen isiltasuna honen aurren. Eta denbora pasatzen doa, eta jarraitzen doa, eta hilabeteak pasatzen dira, eta oraindik ere, kartzelan dau, isolamendean dau, eta horrek eragiten dagoen guztia, da, egoera bat oso larria dena, eta pertsona hori gero hartuko duen motzila eta hartuko duen egoera, berak biziko dau, ez beste inork eta bere familiak baita ere. Bai, oso egon algara hemen, ez da, igual, metatzen ordu baten, baina egia da, dagoen egoera da haiek bizitzen dutena. Eta hortatik baita ere da zer egin aldezaketen erakundeek horrelako egoeratan. Hori bai pena ematen didala, daukaten botere maila, horrelako islatzen dutena da, ezerra dela, eta horrek baita ere ahultasun mail bat ekartzen diguna gizarte mailan, orduan da, zertarako hainbeste, ja, piniko segurtasuna, hainbeste hitz egiten dugutena, segurtasun ez segurtasun, eta horrelako egoeratan ezin dugu egin, non geratzen da, baita ere ez da, gure gizartean, eta hor, edo nori gezetari modun, eta berak egiten ari zen komunikatzea, horrelako egoeratan egertatzen baldin badar, zer egin aldezakegu. Baina lehen xaba ipatzen zenuen ez, denbora aurrera doa eta oraindik orain ez, guzti hau kontuan hartuta, badirudi aldaketa handirik, zingen ez dakela espero. Ez, gainera, alako gerra egoeratan eta gerra aurrera doana eta larritu egiten dira, gainontzeko erakundeak gelditu bezala egiten dira, ez da? Bestela, nik esango nuke, aukerak egon badaudela teorian, ez da, nazioarteko erakunde batzutara, nazio batuen erakundera, edo Europar Kontseilura giza eskubideen epaitegira jotzeko, baina nunbait alferri da, ze instantzia horiek gerra baten aurrean gelditu bezala egiten dira, eta benetan ez dute, esan duen bezala ez dute eraginik. Eta ordan, klaro, gelditzen da gizabanako bat, kasu honetan kazetari bat, bloken artean harrapaturi bezala, eta ezin da mugitu.
Da, inok ezin du dirudienez gauza hondirik egin mugi dadin, ez da? Nik uste egoera larria dela. Akaso hor oinarrian dagoena da gerra, eta gerra gelditu hori lortu beharko genuke nik uste du, gerra hori gelditzea, eta hortik aurrera hasi deslotzen alako korapiloak, ez da? Nik uste dut, benetan gu bizi dugun egoera larria, eta horre hainbat ondorio ditu, Pablo Gonzálezena da bat, baina hainbat ditu, soluzio bide bakarra gerra bera gelditzea da. Nik uste herritarrok mugitu behar dugula askoz gehiago helburu horren atzetik. Bada oinarrizko eskubideak, segurtasuna eta antzekoak aipatu ditugula, gero hauteskundei erreparatuko diogu, baina horri baino lehen, eta justu asteburu honetan jaso direnei so ikusi dugu, ez, Bilboko Aldezarreko kaleetan ez nola, oldartu zaien saltzaile ibiltari batzuei, edo Mantero bezala ezagutzen diren gazte batzuei udaltzaingoa, badaukagu bideo bat eta helduko diogu gaiari. Tira, ikusten genituen irudiak, aste honetan Atzoker ez banabil jasotakoak herritarren erreakzioa ere ez ikusi dugu, eta nola herritarrak hainbatetan salatzen diren alako ekintzen partaide ikusle izan diren. Ez da lehenbiziko aldea, Bilbon alakoak jasotzen direna, eta tira ez, arratsalde honetan ere seiterretan protesta egingo da Bilbon, ez dakit zer sentsazio sorra azten dizuen honek. Irudi hauek niretzako edo ni oso sensiblea naiz gauza hauetarako eta ea da niretzako oso mingarriak dira zen eta hor ikusten dira zer den etxibo espiatorio esaten duguna da, txikitzoen aurkako botere bat erabiltzea eta ez zuzenki jutea behar duten behar den indarkeri estrukturalaren kontra, eta hor ikusi behar dugu horrelako pertsonak guztiz, niretzako da oso representatibo horrelako pertsonak oso aulak daudezenean, oso egoera larrian daudenean, haien kontra jutea. Hor atzean dira mafiak eta bereziki haiek hor daudenak eta Manteroak direnak, behar dudena da bestelako errekurtsoak, ez indarkeri gehiago erabiltzea, eta gainera oso ipini behar duguna da Alde Zaharra zer gertatzen zen, justo aste buruan zeudela hainbat ekitaldi, pertsona ugari zegoen kalean, eta hori jendartearen aurrean horrelako indarkeria hain zuzena erabiltzea da, rasismo ez estrukturala da rasismo edo da diskriminazio, zuzenezko diskriminazioa. Eta are gehiago uste dut estrategia oso desberdinak erabili aldire horrelako, ebitatzeko horrelako egoerak. Guztiz, eta beti ere pentsatu behar duguna, bertan daudezenak, dira, egoera oso zaurgarrian eta hulean daudezen pertsonak. Eta zuk hitz egiten badiozu beste modu baten, egoera bestelakoa izan behar. Ez da legibidezkoa, baina gainera ez da beharra, horrelako indarra. Horrekin ez da beharra. Ja jasotzen dute indarkeri orokorrean gizarte mailan eta daukaten egoeraren gatik, baina are gehiago, soilik ez da jantzita, adibidez bakarrik, polizia modun, joaten zarenean dekozu boterea. Egoeran dekozu boterea, ez dozu erabili behar botere fisikoa. Zen eta simbolikoki dekozu botere guztia pertsona horiekin. Orduan, ez zen behar, inondik inora horrelako egora bat eta horrelako irudiak. Orduan, logikoa da eta uste dut beharrezkoa da mobilizazioa, baina pine egin dugu Bilboko egoeratan, bai askotan egertatu egin dira Bilbon, batez ere San Francisco egoera, baina eske hori bizitzen da justo grabatu izan delako eta ikusten ari garelako, baina San Francisco nire egunero horrelako egoerak bizitzen direnak, non joaten dira zuzeneki pertsona baten kontra eta guk badakigu, ez dela pertsona hori da, adibidez, ez dakit, baitare nik ikusten dodanean, adibidez, polizia atakatzen dutena prostitutei, igual ez da horiek pertsonak zuzeneken eta konkretuki ez dira
jun behar dugun bidea, baizik eta atzean dagoen struktura hori non mantentzen duen, adibidez, pertsona hauek manteroak izatea, edo beste egoeratan eta egoera zaugarrian daudezen pertsonentzat. Orduan, beti ere hor uste dut falta izan den alde batetik da, poliziaren aldetik empatia maila oso altua, zen eta haiek badakite boterea daukatela, orduan ez zuten behar indarkeri fisikoa. Soilik esanez eta mantentzen egin zuten beste modu oso desberdinetan. Eta gero beste aldetik, uste dut ibilbidea dala, ze motatako errekurtzoak, zerbitzuak, eta ze motatako estrategiak erabilia aldezakegu, egoera hain zaurgarri eta ahulean daudezen pertsona hauentzako, bezalako ibilbideak emoteko. Ez penalizatzea eta ez gainera jasotzea indarkeri gehiago. Zen eta soilik kalean egotea, kale gorrian egotea eta ikustea pertsonak behin eta berriro eta gutzuri modun, nola tratatzen dugun ez diegula eta begietara eta aurpegira begiratzen, hori baitare dala indarkeria. Orduan, horrelako irudiak niretzako ziren, guztiz ekigituak genituen guztiz. Baina bai, ez dela momentu konkretu bat, baizik eta sistematikoki ematen den indarkeria zen, eta gu kaletan ikusi egin dugu. Ikusten dugu askotan ez da, El Corte Inglés alboan, ikusten dugu askotan San Franciscon, Gasteizen, edo Donostin, eta hiriburu, eta azkenean, arrazismoa instituzionalizatuta dago, eta guzti normalizatuta dago. Baina, bai instituzioetan, baina baita ere gure sustraietan, eta nola jokatzen dugu guk horrelako egoeratan. Bai ez, izan ere tiraudaltzaingoek, kaleko saltzaile hauek identifikatzeaz aparte, identifikatu zituzten ere hainbat pertsona ez, herritarrak, horixe ekidin gura izan zutenak ez. Hemen badago hori ez, instituzioen erantzunkizuna bera, kasu honetan Bilboko udaletxearena, eta tira ez, badirudi, egoera hauek behin eta berriro errepikatuta ere ez, baztuela xola. Begira, zazpikaletan bizigarenok, Bilboko zazpikaletan, egoera hori egunero ikusten dugu eta pairatzen dugu, egunero. Eta beraz oso ondo ezagutzen dugu hor zer gertatzen den, da zein den horren sustraia eta horren arazoak, da nola ez dagoen bide bat hori konpontzeko. Esplikatuko dut labur hau. Orain udal talde berria antolatu da, alkatea, zinegotziak, eta badaude arau batzuk, udala araua daude ez da, nola antolatu behar den, elkarbizitza kaleetan, eta merkataritza arauak, eta bar. Orduan, niri gertatu zait, alako ikusi udal polizia, alako talde batengana hurbiltzen, eta taldekoek ez badute ies korrika egiten, normalean hori egiten dute, mantero ditzen dira, hain zuzen ere, izara bat edo manta bat daramatelako, dana batu eta korrika batean joaten dira, ez da, beti ies dabilen jendea da. Ia guztia beltzak izaten dira, esan edut hor, talde ezaugarri batzu daude oso nabarmenak. Eta guztia dira oso egoera marginalean bizi direnak, normalean ez dira bizi zazpikaletan, etortzen dira Bilbi edo eta San Francisco, Cortes, inguru horretatik, euren mantakin. Eta hori, egoera hori ezaguna da. Ze gertatzen da hor? Bazuk udal polizia bati, edo inguruan dabilen merkatari bati, esaten badiozu zu, baina hau zergatik, zen merkatariak ere sasatu egiten dute, batzuk sasatu egiten dute polizia hori egin dezaten. Begira, hauek, gero zer salduko dugu guk eta alako argudioekin, ez da? Orduan, ze gertatzen da hor? Karo, konturatzen bagara, udal arauak eta merkataritza arauak eta eginda daude, herritar integratuentzako, esan nahi dut. Badugu lana, edo izan dugu lana, baditu diruzarrea batzuk, etxe bizitza daukagu, eta ordan noski, arauak guretzak eginda daude. Gu badakigu, ezin dugula ezer saldu kalean, ezin dugula tranbian edo metroan bidaia bat egin etiketik gabe, eta bar. Eta ez dugu arau hori normalean ez dugu hausten. Baina ze gertatzen da halako talde zabal bat, dagoenean gure baldintza, bizi baldintzak ez dituena, marginalitatean bizi dena, ez dauka lanik, ez dauka etxe bizitzarik edo oso prekarioa dauka, ze proposatzen da hoien kasuan? Zigortzea, jipoitzea,
daukaten materiala kendu eta lapurtzea, ze lapurreta bada, zer da proposatzen zaiena. Horrekin ze lortu nahi da, jente hori nola biziko da, lapurretatik biziko da, beste batzuk egiten dute, lapurretatik bizi, eta gau, behin da berriro atzilotzen dituzte eta berriro ere askatuz ez daukate soluziorik. Ordan, ze politika, ze udal politika egin behar da, ze esan behar zaio alkateari zinegotzi, bueno, arazoa konpondu, arazo sozial hori konpondu egin behar dela. Ezin dela errepresioa erabiliz, ez dauka logikarik. Errepresio horrek ez dauka logikarik. Duela 3 egun ikusi nuen, begira, hain zuzen ere, kasilla inguru hartan, tranbia baten, gelditu zuten beltz bat ere, eta ez zeukan bileterik. Ordan deitu zuten polizia multzo bat etorri zen, inguratu zuten, angeunden guztiok harrituta gertatzen da. Ez dauka bileterik. Normal ez eukitzea bileterik. Ez daukalako dirurik biletea. Ordan segin behar du. Ezin du tranbia hartu, gu bai, berak ez. Esan edut, egoera hori ez da konpontzen poliziaren bidez inoiz. Egiten da solitu, egiten da oraindik okertu, ez da? Eta saltzaile mantero hoiei material guztia lapurtuta, ez da ezer konpontzen. Oraindik ere larriago egiten da. Da logikoa denez, herritar asko ateratzen da, nien nintzen egon momentu horretan, bestela defendituko nituen, noski poliziaren kontra. Arestik esaten zigun justiziaren kontra defenditu bergarela. Balako kasutan hola da. Zeren hor manteroek ez dute zer ilegitimo egin dute saiatu bere bizitza modu oso urrian gainera ateratzen. Tabernari taberna eta dendari denda eta kalerik kale joaten diren bakana bezala, nahi duzu pulsera nahi duzu bestea. Horren kontra jo behar duzu poliziarekin, nik uste astakeria, kirtenkeria badala. Egin behar dena da talde sozial zabal horiei gainera, oso zabala Bilbon, bizitzeko bideak eman, soluzioak eman. Aipatzen zenuen arira kasuetan ere ez, poliziak nolako argazkia uzten duen, ez, jarrera horretatik aparte ere ez, zenbat kotxe gerturatu eta ez dakit ez, ametan esaten zen duena, ez, beste pertsonatek tiket hori ez baluke izango ez, hainbat patrulla ez ziren. Karmeluk hitz egiten zuen bitartean nire goen bentzaten, ez da, zeri egin behar diote ies, zer egin dote? Benetan, pentsau zer egin, zer egin dute txarraiek polizia juteko eta benetan horrelako indarkeria jasotzeko. Egin dutena da haien bizitza salbatzea. Denok egingo genuen modun haien egoeratan eta gainera bizi izan duten, bizi esperientzak eta nondik datozten. Eta Karmelok aipatu egin duena, oso ondo azaldu egin duen nola dagoen, legi sistema, gure gizarte sistema, bela nola dagoen eraikituta eta badago eraikituta baldintza batzuetzat eta batez ere zurientzako eta prozedura integratu batetatik pasau egin dugunok, bertatik kanpo geratzen diren hori guztiak, erabiltzen den guztia da kontrol soziala, baina ez benetan birzigerreteratze prozedura bat. Eta are gehiago, hor nik uste dut baita ere baltatzen zaiguna, ja ez bakarri binita, polizian eta Karmeloko ondo aipatu ditu, baita ere merkatariek pertsona askok sartzen direla joku maltzuro horretan, non azkenean erabiltzen dutela pertsona hori haien, zen egonak proiektatzeko eta benetan ikusteko ze gertatzen den atzean. Eta hor humanizazio asko falta zaigu. Eta Karmelok adibidez aipatu egin duen esbanteroak, baina baita ere joaten direnak adibidez saltzen, kalez eta joaten direnak tabernan, hor jasotzen dituzten komentarioak, lehenik komentarioak, diskriminazioak ugariak dira, baina badago beste askotan, nik ikusi gena, nik justo estimoz dunez, baina bai nire lagunei, etortzen direnean, egiten dugun eta proiektatzen dugun jarrera da, zu ezara ezertarako balio. Ez dozu hemen, zertara zatoz, edo ez dugu askotan ez da haien begietara begiratzen. Eta horrek proiektatzen dena da deshumanizazio guztia, eta horrek jasotzen dagoen pertsona hori da guztiz deshumanizatuta dago. Eta hortatik bizi izan aldezaken guztia merezi dut. Hori da, baita ere, zirkulo honetan sartzen gara askok. Eta sartuta horretan, errepikatzea diskriminazio eta horrek eramango digu, adibidez horrelako irudiak ikustera, eta ez hain txartu ikusita adibidez poliziaren jarrera.
Eta egin duguna da deshumanizazio, ez da, prozedura bat, eta ez ditugula pertsonak ikusten, haien sentimenduekin, bizipenekin, baizik eta ikusten duguna da, egoera konkretu bat, eta gainera proiektatzen dugu, dagoen, ez da, sistema desberdintzo honetan, proiektatzen dugu pertsona konkretu batean eta ez sisteman. Ez da ziurrenik izango dugu tarte handiagoa, ez, beste batean polizia eredu hontaz hitz egiteko tartean, baina asteburuan jaso diren beste kontu batzuei begira, udalak eratu egin dira, larunbatarekin, badukagu bideo orokor bat apurratez, Euskal Herriko argazkiarekin gaia kokatzeko eta helduko diogu. Hortxe argazki orokorra nola Euskal Herrian EH Bilduk gora egin duen alkatetzak lortzerako orduan, EAJak ere ez, hainbat eskuratu ditu, baina bai, 30-tik gora galdu egin dituela, eta gero bai agertzen zen PPek nola zinegozietan, ez, gora egin duen, eta hain zuzen ere horrek eragin du giltza izatea hainbat eta hainbat tokitan, ez, justu goiz honetan irratian izan da Andoni Ortuzar, eta hitz egiten zuen Espainiako hauteskundei begira, nola PP Vox elkartze hori arrisku bat baden, eta kezkagarritzat jotzen zuen, ez, eta gero ere aipatzen zuen galdetuta, ez, nola EAJak PPri esker lortu dituen hainbat alkatetza, aipatzen zuen, ez, logika hori ezin dela eraman Espainiako argazki horretara, hauteskunde ezberdina direla, momentu desberdinak, alaxe dela uste duzue? EAJ behin mapa ikusita eta gainera egin den ibilbidea ikusita, ostras, Makiaveloren hitzak etortzen zaizki. Berdin da zer gerta dezakeen, baina garrantzitsuena da egitea eta botea hori lortzea. Berdin da zein modua, ez da? Eta Makiaveloren ez da, jotako horrelako egoera Makiavelikoan erortzea, ostras, nik uste dut, eta gainera, nik askotan pentsatzen dut, nortzuk dagoen atzean, ez da batez ere kanpaina mailan, eta nik uste dut zentzuagoa izango litzateke, edo dagoen egoera, hau da, jendarteak. Eta nik goratzen dut, maila honetan esan nuela, ez da, orain dela bi aste, ez da, uste dut oso heldutasun mail bat dela ikustea de, haiek gobernatu dezatela, zer gertatzen den. Eta gauza bat da, ez da, oposizioa egotea, eta gero beste gauza bat da, gobernatzea eta estrategiak eramatea, eta ostras, ateratzea hainbat ekimen, eta adostatzea batzuekin eta beste batzuekin, eta batzutan igual EH Bilduri, ez da torki ondo adibidez igual gobernuan egotezen, eta gero egon behar dira, eta ekimenak atera egin behar dira, eta adostasunak egin behar dira, eta orduan ikusten da orduan. Ez dut ulertu, inondik inora, ez da, batzutan eta herri batzuetan bereziki Durango gertatu denarekin, ez da, erabili izan duten estrategia batez ere EAJak. Eta are gehiago, klaro, orain, ze esango dute, ez da, estatuari begira. Nola esaldu aldiguten gero esanez, kontuz zer gertatuko den PPek eta Voxekin. Bueno, baina zuek modu baten edo besten, modu eskutuan, eskondu egin zarete, EAJak beti ere egin duena da, haiei ondo datorkiera berdin zaiez ere egin, baina hain errepresentatibo izatea eta onaino heltzea,
Ostras, uste dut, hor egon dela alde batetik diskurtso oso makiabelikoa, eta gero infantila, eta uste dut, heldutasun batetatik ikusi aldezakeguna zan, bueno, aber zer gertatzen den, aber 4 urte hauetan zer gertatu aldetzakeen, eta uste dut, haientzako, hobeago izango litzateke egoera, orain dagoen egoera hain arraroa ikusita, batez ere estatu mailari begira, eta datorkigun, edo gerta alda dezaken, urrengo 4 urtera begira, eta zen motatako adostasunak egonan diren, batez ere estatuetan, eta hauteskundeak begira. Eta gero, beste aldetik, bueno, uste dut datuak eta dagoen, egoera baita ere, ekartzen dagoena modu mikro batean da, askot eta ikusiko egingo duguna, segurenik estatuaren hauteskundeetan izango da polarizazio hori, ezta? Gertatu egin dena da, bueno, bereziki dagoenean horrelako egoerak oso, eta gainera ikusten ari da diskurtso mailan, nahi duguna da polarizazio hori, ezta? Eta bereziki politikoen aldetik nahi dutena da polarizazio mail hori erabiltzea, tentzioa eragitea eta bereziki erabiltzea hainbat diskurtso oraingo, adibidez, eta bereziki Bilduren kontra jundiren hainbat diskurtsoak orain dela urtekoak eta adibidez nire adinekoi edo nire txikiagoak diren adinekoi ez digutenak inondik inora tokatzen. Eta ez gara errepresentatzen horregaz, ez dugu bizi horrelako prozedurak, eta hortatik, baina ekarna aldezakena da polarizazio puntu bat. Adibidez, gure aldetik jutea leku batera, eta gero beste aldetik eta estatura begira, hainbat pertsona aldetik beste lekura jutea. Orduan, polarizazio hori, baita de modu mikro batean, eta behin ikusita pixka bat nola, zintzuk izan diren bereziki gorakarak izan dira. Ezkerraldeko eta eskuineko gorakara horiek, bai polarizazio puntu hori ekarriko dutela eta segurenik hauteskundetan gehiago ikusi eta askoz ere representatiboa izango dela. Bai ez, eta udale osaketa hauetan ez aipatzen zenuen zer ez nola EAJ tematu egin den, altzuen tokietan ez, Euskal Herria Bildu kentzen, baina egia da Euskal Herria Bilduren indarra zen guzti horietan, eta EAJak aginta lortu duen horietan, egoera oso deserosoak sortu dituela ez, hor aipatzen zane Durango, baina badago ez, Gernika ere, Deba ere, Gasteiz ere, eta gero ez PP-rekin, Arabar Errioxan gertatutakoak, hau da ez guztietan lortu du agian agintea edo baitunen arabera PPek edo dana alakoak hartzea agintea, baina udalerri guzti horietan gatazkak ez dira txikiak izan. Nik uste dut egoera ondo aztertzen bada, edo saiatzen bagara apurtxu bat aztertzen, bihurtzen dela oso pedagogikoa, oso argigarria esango nuke. Eta orain arte erabili izan diren mito batzuk eta manipulazio elementu batzuk bertan bera erori direla, ezta? Lehenengoa da, esango nuke, mito nagusia eta azken urte luzeetan erabili izan da, eta oraindik ere batzuk nahi dute jarraitu erabiltzen da, Estatu Espainiarra demokratizatu egin behar dela, eta hori posiblea dela. Baina, posiblea da baldintza batzutan. Baldin eta geldiarazten badugu guztion artean eskuina eta eskuin muturraren goraka da, hau da, neofrankismoa geldiarazten badugu. Orduan, mamu bezala ipintzen zen, doktrina ofizialean, alderdi askoren aldetik ipintzen zen, PP eta Vox, mamu bezala jendea ikaratzeko, eta esaten zen, denok batera egin behar dugu, hori geldiarazteko. Claro, etorri dira, udal hauteskundeak eta aldunditarako hauteskundeak eta bar, eta autonomikoa toki batzutan, eta ara gure sorpresa. Ikusi dugu mundua ez dela banatzen batetik PP Vox eta bestetik demokratak. Baizik eta bereziki, eta hau ere kuriosoa da Katalunian eta Euskal Herrian, Euskal Herrian, horre egiten zela eta egiten dela aliantza bat, hasi PP eta jarraitu PSOE, jarraitu PNV eta inkluso en komu. Ezta? Fronte bat egin dutera, noren kontra, PP-ren kontra, ez, PP batera. Bosen kontra, ez. Egin dute, kasu batean Bilduren kontra, eta beste batean bereziki independentisten kontra. Nolabait esan, Barcelonako kasua izan da oso adierazgarria, nolabait esan, planteatzen zen berriro batasun moduko bat, Junts eta RC-ren artean, hau da independentismoaren indartzea, eta orduan, elkartu dira PP-tik hasi, PNV, PSOE eta enkomu dana bat eginda,
eta helburu printzipala eta bakarra hori gelditzea. Ara, orduan gezurra zen aurreko guztia. Baina, klaro, honek arazoa dauka. Gezurra bazen, da orain frogatu da, datorren hilean ere gezurra izango da. Orduan, zein da arazoa? PP Vox gelditzea? Ez. Hauen benetako arazoa da, Euskal Herriak eta Kataluniak nabarmen ez egitea aurrera independentismoan, independentziaren, hau da, estatu propioa eratzearen bidean. Hori da beraien amenazoa, hori argitu behar da. Zergatik EH Bildu aliatu taktikoa izan dena Nafarroan, halako batean baztertzen du PSOEk erabat, eta ez dio usten, bera nagusi den, progresisten artean nagusi den, Iruñako udala hartzen, edo zergaitik ez dio ez da aukerarik ematen Nafar gobernu progresista bat antolatzeko berarekin. Hain zuzen ere, aurreko doktrina politiko guztiak gezurrezkoa salako. Hemen, Espainia horretan, banaketa ez da eskuin muturrat eskuina eta progresisten artean. Baizik eta Espainia nahi ala nahi ez mantendu nahi duten indarrez mantendu nahi dutenak, eta guk nahi dugunok geure nazio propioa askatasunean. Hori da benetako arazoa, eta hori oso pedagogikoa da, eta hori argigarria da, ze horrek ondorio batzu dauzka. Hau da, bihar etzi RZ eta Juntsek zer egin behar dute. Berriro PSOE-ri boto eman gobernua egin dezan PP gelditzeko? Agian ezingo dute gainera, ze dirudienez PPek hain eraginkorra izan da PP-ren da eskuin muturraren kontrako aliantza ze gorantza egiten dute, eta behar bada irabazi egingo dituzte hauteskundeak. Zer egin behar du etor gaitezen etzera, zer egin behar du EH Bilduk? Jarraitu lehengo politikarekin eta naizta maltratatua, baztertua eta jipoitua izan gorantza egiten duen bitartean hemen, botuetan eta apoioetan PSOE, PP eta PNV-etik orain berriro Madrilera joan da PSOE-ri botua eman da laguntza eman da aurrekontuak ateratu. Hori da logikoa, arazo hauen gainean kokatzen gaitu egoera berriak. Da horri soluzio bat edo erantzun bat eman behar diogu. Nik horrutziko du momentuz. Baina hori da egoera orain, da ezin da izkutatu. Guztiz ados nago, ez da, gainera bereziki, ez da, irabili izan duten, baita ere hainbat alderdien aldetik sentitzen dutzuna da, engainu sentimendu bat, ez da, zen eta azkenean nik gero ulertzen dut, zer gertatzen den gero gizartean ez dutenean gero bozkatzen. Zen eta ikusten dutena da, baina eskatu egin diguzue horren botua, ez da? Baina bozkatzen dizuegu, baina gero ez zarete juten, joan behar zareten kontra. Gero egiten dituzue aliantza batzuk ez ditugunak ulertzen. Orduan, zertarako bozkatzen dugu. Eta are gehiago, gainera, sentsazioa baldin badego bai edo bai, ez da? Ultraeskuinak, ez da? Irabazio egingo duenak, segurenik egongo, eta gainera, pentsata, zein momentuan ipini egin dute hauteskundeak. Ipini egin dutela momentu baten, non pertsona asko edo joan dira porretaran, edo daude beste momentu batean beren bizitzan, eta super deskonektatuta daudezela gertatzen ari diren momentu horrekin. Orduan, segurenik eta gainera egongo da beste faktore bat izango dela abstentzio maila. Eta abstentzio maila segurenik oso altua izango dela. Espero dut ezetz, eta ez hemen ez da, Carmelok eta nik askotan jolasten dugunera da, espekulazio maila horretara jolastea, baina benetan espero dut aukertuta egotea. Baina sentsazioa da, eta Carmelok ikusi egin duen panorama, ni baita ere ikusten dut, eta ni pentsatu izan dena da, ostras, ze pena, zen eta benetan egingo duen egoera oso tamalgarria izango da oinarrizko eskubidentzako. Baina hainbat alorretan, adibidez Euskararen alorrean, adibidez feminismo, berdintasunarekin, ez dute ipiniko hainbat kolektibo alen aipatzen genuen, ez da, rasismo hori. Ekarriko den egoera izango da, eta benetan egongo da gero gizarte mailan eta hainbat kolektiboen aldetik izango da, sentsazio bat, non, ezke jadanik eman genion, ez da, momentu baten, haientzako konfiantza eta gara apurtu egin dute. Orduan, ekartzen diguna da, historian zehar gertatu egin den zerbait. Izan dela, aigon direla eta elkar gurutzatu egin direla, hainbat faktore egiten dutena, gero dela beti ultraeskuinak irabestea.
Eta egongo gara momentu baten, benetan, oinarrizko eskubideentzako, bai oso zaila izango direla bestelako ekimenak ateratzea. Benetan oso zaila izango direla, eta berezikinik pentsaten dut, hainbat egoeretan eta beharrezkoak diren hainbat legeak aldatzea, hainbat errekurtsoak ateratzea, eta, pertsonalki ja zuzenki ez da nire lanera begirata, ez da, orduan, baina, klaro, gertatu egin dana, da, ordezegaitik pentsaten dut, zer dagoen benetan, kanpaina, askotan pentsatu dut, eta adibidez Elkarrekin Podemosekin, bentsatan, nola egin dituzu gauzak aintzarto? Bereziki, ez da, diskurtso mailan, politika estrategikoa zeukaten adibidez kolektibo bat eta oso gaztea zena, haientzako, konfiantza eman zietena, eta alde batetik komunikabideek baita ere, ez da, haien lana egin dute, bereziki ultraeskuineko komunikabideek haien lana eta oso ondo egin dute, eta ikusi egin da, deskonfiantza areagotu egin dela batez ere bat partiduen aldetik, baina gero batez ere, gero haiek zer egin duten eta nola islatu egin dituzten haien diskurtsoak. Eta orain ikusita panorama, bereziki ez da, EAJ, eta Carmelok aipatu egin dituen partido horietan finkatze ez da fukua da, baina zer benetan zein da zuen helburua. Independentismoaren kontra, ezkerra, ez da, abertzalearen kontra, zein da zuen helburua. Edo PP Vox. Zen eta argi geratu egin dena ez zela PP Vox. Zen eta paktu eta adostasun batzuetara heldu egin zarete alderdi hauekin eta mutura hauekin. Orduan, ez zen esaltzen zen igutena, ez zen hori, zen ibilbidea, azkenean, deskonfiantza puntu bat normala da eukitzea. Aipatzen zenuen lehentxago ez, gero 4 urte datozela atzetik, jendartea ez, norarte konturatzen den guzti honekin, edo zer jarrera hartzen duen ere, labur ez dakit minutu batean, Carmelo, zer gehitzerik? Zer egiterik, nik uste lehen aipatu ditudan galderak modu egokian planteatu behar ditu. Ezin gara egon Madrila begira, nagusiki. Egin behar duguna da, nik uste gure indarra handia dena, da hori ikusi da, hemen Euskal Herrira konzentratu eta naziogintzan lan egin, da Katalunian beste horren beste, nik uste konturatu direla. Hemen iruzur handi bat egon da iruzur horren sustraia gainera ez dago, Andori Hortuzarre merituak egin ditu esateko, baina ez dago hemen, dago Madrilen, begira, Barcelonan ikusi zen azken minutua Madriletik etorri zen nolabait esan agindua, joan zitzaien, aliantza egiteko PP en Komu eta PSOE eta independentistak Trias eta Maragall kentzeko hortik, ez da. Eta hemen Durangon, beste horren beste, ospatu dute Durangon egin duten maniobra Madrileko ABC-en, ABC-ek azala eman dio. Eta hor ikusten da, Mireia Elkoro Iribe deitzen da, alkatesa berria, udalaren atarian, bere makila altzatzen, eta ABC txaloka, Madrilen. Portada eman dio, azala eman dio izenda guzti, ez da? Eta ikusten da, Carlos García hori egin duen PP-ko zinegotzi hori, bide batez esan da, harrapatua argazkitan Santurtzu herriko tabernak harrikatzen. Osea, alako jendea, eta alako jendea da Madrileko erabaki batzuren titere. Eta nik uste du PNV konturatu behar duela horretaz, da guk ere nolabait herritarrok konturatu behar dugu. Da politika ezin dugu egin Madrileko PSOE-eri ez dakizer eskatzen ze ez digu emango, kontrako emango digu, herrian zentratu behar dugu nik uste du, Euskal Herrian. Bai ez, ziurrenik helduko diogu honi ere beste egun batean, eskerrik asko biei gaur gurekin izatearren, eta orain jarrigan eguneko albistekin bueltatuko gara. Zabalik dagoen leiotik, argi zurbileta gorriskan, Merced karrikatik gatoz. Motolik
Txito alain ezkerreko orman, txitxenen aurka hausak, potoli eta ardoa, potoli nisibaren pertzan, potoli trafikoa zuzentzen, kotxerik ez eta neska mutilak ibilgailu, Madalenako pasareletan, labankada zodol ustua, zabalik dagoen leiotik, argi zurbileta gorriska, Merced karrikatik gatoz. Zabalik dagoen leiotik, argi zurbileta gorriska, Merced karrikatik gatoz. Merced karrikatik gatoz. Merced karrikatik gatoz.